Kaixo, ni Mai Urkijonaz eta Ane Zugaz eta Mai Gutierrezekin batera gabiz Arrapasangen eskutik prestatzen euskarazko gitarra tutorialak. Kasu honetan ukelele tutoriala, zuek ukitzeko baliabide hori. Gaur ikasiko duguna bestia da betagarrien euritan eta bakoitzean, eta jakin behar dugun lehengo gauza da ze akorde erabiliko ditugun. Kasu honetan dira sol, do, re, horiek estrofarako eta gero estribilloan gehituko dugu mi menor. Eta akordoien segida estrofan izango da. Sol, do, sol, do, sol, do, re. Hori estrofa guztietan zehar izango da belan, eta gero estribilloan ja aldatzen da. Orduan, estrofetan erabiliko dugun erritmo izango zen. Hau motela egin da zelan da? Izango zen. Bera, gora, geldi, bera, geldi. Beraz, abestiaren hasiera izango zen. Maite ditut udaberrian, agertzen diren lehen loreak, zeruak urdinak bilakatzean. Udako gauetan lotaratzea, izarrak itzaltzen direnean, argia somatzen hasten denean. Hurrengo estrofan izango litzateke berdina eta gero heltzen gara estribillora. Estribilloan akorde segida aldatzen da eta gainera gehitzen da akorde berri bat dela mi menor, esan dugu bezala hasieran. Estribillorako erabiliko ditugun akordeak edo segida izango da sol, re, mi menor eta do. Eta erritmoari dagokinean egin dezakegu orain arte egin dugun berdina edo aldatu dezakegu apur bat, adibidez egin alda. Orduan, estribilloa izango litzateke. Eta zu beti pentsatzen zaitut kostuen erortzea loretan, benetan izarren itzaltzean euritan eta bakoitzean benetan. Estribillo ostean dator berriro estrofa, hasierako akordekin, eta gero berriro estribilloa oraingo akorde hauekin. Eta, hori izango litzateke abesti osoa, gutxi gora bera. Eta espero dut baliogarria izatea eta disfrutatzea. Agur!